astebetean mangamotzean egotetik mendira etortzeko polainak jastera pasagara. Eguakoitzean elur desente bota zuen, zuritu egin zituen debagoineko bazterrak eta normala den moduan asteburua iristeaz batera jendeak mendirako asmoak izan ditu. Arantzazura etorri gara, parkina beteta dau, Aloinara asko eskiatzera, beste asko Urbiara ero Aizkorrira, edo inguruko larretan plastiko edo trineoekin jolastera. Asmo horrekin etorri dira asko eta asko. Ea, kamera aurrera ekartzen ditugun. Bueno, kontau, ze asmokin etorri zarien gaur? Ba, hoxe, Aizkorria da voltatin, da ondo pasatzea. Aizkorriraino ailegatzeko asmoz bai, Bai. Hankak ez da buskatzen aiago da. Hortarako egoiz, ibili behar da, ero egun hartuko zu oso-osorik. Egun hartuko oso-osorik. Bokallo handile ekarri deuta. Nundarrak zari ezuik? Azpeitarragu. Azpeitarrak, eta normalian elurra etxen da benian, inguru honitxara etorte zarie? Bai, normalea bai. Ondo pasau. Oida, berdin, egartze. Bueno, neskak, kontau, ze asmokin? Ba, Urbiara igo eta, bueno, perragarratutxo eta berriz. Bai, pixkat paisajia disfruta, aprobetxa bedurrein dagoela eta hori, eguraldia aprobetxau. Errazaparka duzue? Bai, suerte auki dugu. Bai. Ba, izugarri ze topera hauen parkina. Bai. Huel pasada bat. Oso ondo, aprobetxau eguna. Zer asko. Bueno, kontaide zu ze asmokin etorri zarie. Bueno, goiz pasa umiak bia behin edurretan ibiltzea eta, bueno, sortu usaku aukeria eta hortara etorri gara. Normalian, hola etortzen zaria Arantzazura, pixkate zuritu dagoela ikusitxakoan gora. Hori da, Arantzazu ero Duru aldera eta, bueno, ondo pasatzea. Ez da asko bihar, ez da. Zapatu goiz bat, etxeko martxatik urten eta, umiak hartu eta mendira etortzeko. Hori da, bai. Betik aukera daukogunean aprotxa huien dago. Zein pasatzen dago beto, aitzakela seme-alabek. Nik uste aitzak eta, Bai. Umiekin etortzean aitzak isa, Bai, aitzak isa izan, bai. Uste biltzen gara. Ondo? Bai, ondo. Zela hoiago isa? Bueno, ontsa ziga, Ontsa ziga jende gutxi dau, nik uste gero jende gixo gongo gara, baina, oin bota da aprobetxo eta ero oso ze jango hemen. Zer nahi xau, etxian goiza telebista hurrian ala ona etortzia? Ona etortzea. A ber, kontau, ze modu zabitza goiza pasatzen? Ondo. Zein jozue? Elurrotan ibili... Eta ez da gutxi? Ez. Ondo da belurra? Bai. Zer aukeran, trineua, ala bestelako plastikoekin, ero zelan guztetak atzo hiltzea? Trineua. Eta zeta horri zari lagun artean? Ba, bai. Goziain arte? Bai. Eskerrik asko. Xabat, nondik zatoz? Urbixatik bueltatxuen, Da, jente asko dugu goixen. Montxe goten, maginatxoat. Arata bezkadoria gehiago bete ziren, beste kaldien. Beste asko be Urbialdera, fango ziren Urbialdera, Aloina ingurura fango ziren eskietan, ero? Ba, Aloinara bai, pilo bat. Eta honutzen ipizot eskixekin gutxi. Goixen etorri zen nien parkine beteta duen, zegoen topera. Bai, beko aldekue ez, baina goikuek bai, goiko bisek bai. Goiza egin da orduen, urteko lehengo elurti hartuta. Bai, gustora gainera, baina penio ixeni lainatuta honaz, eta ontsa pixkate liuretan, zuek disfrutauko zuen. Bueno, kontatu pixkat ze asmokin zatozien, ikusten zaituztet raketak eta hartu dituzuela? Bai, pero mendikan urteak etorri gabe, así que Urbia berriz ezagutzeko gogokin. Normalean donostiar bat elurra egiten honean inguruan honi biltzen zarete? Hona gatoz, porque handikan elur gutxi dakagula, osea, que elurra erdukoztan, pues aralarrea o Aizkorrira. Bian ditzen aspaldi ez du zuritu? Bian ditzen, bai, aspaldi seguramente. Bai. Ze asmorekin gaur, Urbiara ero gora goiko zarete? Nik uste que goraka. Goraka, ea noraino iristegean, da, Urbiara hilo, baina dola pillo enagora, osak ez dugu batzen doazan, eta hortik gora, pues iristegean tokira. Ba, aprobetxatu. Eskerrik asko. Bueno, neskak, kontau, ze moduz goixan? Ondo, egualdi ona da gustora. Ze planeta entorri zari,
Ba, edurra ikustia. Pasio bat eman. Pasiotxo bat eman, da jazta. Aber ez urteko azkenengo elurtia edo? Ia. Nondi zatoz, Gu elorrizotik. Elorrizotik. Eta elorrizo aldian behilurra itxen da benian, normalian inguru ontara etortzen zarete? Ba, edo kiolara. Bai. Oso ondo, ba, aprobetxau. Gero arte. Bueno, bai, kontau. A ber, ze asmokin neguan behezin zapatilak, ekorrik etxeko zapatilak endu. Bueno, ja, bagoiatzen denbora pixkate zapatilak kenduta eta gaur edurra ikusitza aprobetxau emizan. Bueltatxu emuteko. Osa, esan ike aurre denboraldi moduko baten zauzila, ero zer? Bai, bueno, ontsa azten, ez dakaitxe igual korrozen bat pehingot eta ber horrako ritmo pixkat hartzen duen. Ze bueltain jozu, urbiaraino, ala? Zeo gehitxo, andraitzaino aileauga justuan, baina beste tamaino gehitxoa kostata, baina aileauga. Oso ondo, ba, segi, goztu horretik. Eskerrik asko. Eski eta guzti ikusten zaitugu kontaire esun hundik zatoz. Bueno, aizkorrira bueltatxo egin du da, listo, goiz pasarien da etxea bueltan, muntriko alde bain. Korrika zentozen gainera, ez tozu denporia galdu ez behintzat. Familia etxean zain da, ez to, denpora gatorri galtzeko, ez dela bronkia seguru. Zelan dago goialdia? Ba, oso ondo, lurrasko dago, oinez ibiltzeko igual pixkat astuna, belaunen arte eta erre sartzen da, eta eskisekin oso ondo. Urteko lehenengo eski eguna? Ba, ez, maiatzien ere eskiatzen egon nintzen, baina, bueno, aurtengo temporadako aldi izan lehengua, bai. Oso ondo, hasiera ona orduan. Oso ondo, guztozu horrela mantentzen den da, posik. Bueno, tabla eta guzti ikusten zaitugu, konta, ze asmokin etorrizaren. Pixkat lurretan ibili, itxen da gainean aprobetxau eta hori. Pixkat gozatzia. Eta bado, geizteik urbiatik beraino tabla gainean. Bai, bengoz bidia eta lurrez beteta eta asmoa bintze bai gainean bajatzia. Oso ondo, goizian, jente asko da bil zure plan igualian ala gehiago eskiatzen? Goizian, etorri ganean eskisekin asko eta oinez gehiago. Da jendia. Oso ondo, aprobetxau. Bai, vale. Jeitxira hon. Ze plan eukido zue gaur goizian? Ba, gaur hori, Artzanburura eskiatzera etorri gaz, lehenengo aldixa eta, bueno, pizkat aventura. Osea, que elurra be ona zeuan, osea, que ondo. Jente asko zebilen? Bai, isa eskista simio emate zeban. Aprobetxako dago jentiak, ez da alako elurtiak Pirinotara joan barik, inguruan ibiltzia, aloina eta inguruanek emuten daude, hortarako aukeria. Bai, azkenian aloina ingurua eta, udaldian beti korrika, eta oin, elurrakin, eta olako baldixakin, aprobetxo egin behar gutxitan dago olako aukeria eta. Zer dago gorra bat traila la eskisa? Bajatzen paketia gazenok, hasi berrixak, dios, hankako mine harra.